Nik bularreko minbizia izan nuen eta urria da nazioarteko bularreko minbiziaren inguruko sensibilizazioaren hilabetea. Minbizia izan nuen arte, urrian produktu arroxa konsumitzen ditun akasko porro. Botila bat, solande, arroxa, ekarri ona. Rizo hauek alixatzeko 200 euroko plantxa arroxa? Noski, ekarri. Eta ez nion ere gure kuestionatzen hortik zenbat zijoan ikerketara eta ez ere egiten nuen ere kontzientzia zuritzeko eta lasai asko geratzeko. Pertsona hori, sisoi. Oain ordea urriak ikaragarrizko amorrua eragiten dit eta pinkuoxina ezin dut aguantatu. Adibidez, Intimi izena dun barruko erropa marka batek, nun emakume titibakarrentzako edo minbizia pasadegun emakumentzako 0 unidade de produktu ditun, kanpaina bat zuten nun bularretako bakoitzeko euro bat ematen zioten bularreko minbizian kontrako ikerketari. Orduan, sare sozialetatik galdetu nien kuleroak ere saltzen dituztenez, ea uzkiko minbiziaren kontra ere horren ikerketari euro bat ematen zioten saldutako kulero bakoitzeko eta ez diate ezer erantzun. Alare amorruak amorru, konturatzen naiz privilegiatutxa naizela eta bai Julegoiko etxea badakit privilegio ditzen diogula batzutan oinarrizko eskubidei ez da, baina nere minbizia da ezagunena, ikertuena, tratamentu lerro gehien dituena, baina hainbat minbizi mota daude zokoratuak daudenak. Erakusleioak kolorezko lasos betetzen ez dituztenak, eta are eta asko zokerragoa dena. Askoz gutxigo ezagutu eta ikertzen dianak. Neri 30 urte nituela diagnostikatu ziaten minbizia, 3 urteko eta urtebeteko umetxoa besoetan nintuela. Gaztegia omen nintzen bularreko minbizia edukitzeko, haze gezurra. Minbizia ez da inoiz ongi etorria etxean. Gazte, fuerte, bizitzaren oberenean sentitzen nintzenean sartu zen gurera. Baina, jende hori gogoratzen zidan askotan, hain gaztea eta minbiziarekin? Zer esan behar nun, ez, txantxetan nabil? Bai, badakit, minbizia daukadala. Eta gero, beste gauza kurioso bat. Protesia jartzeko insistentzia gehiegi gazteegia nintzelako bular bakarrarekin gelditzeko. Eta, noski, gaztegia nintzelako agian nere iritziak ez zuen hainbeste balio. Ze, 5 urterekin kotxekin jolastu nahi nuenean, agian panpinekin gutxigi jolasten delako. Edo 16rekin mutilagunarekin hasi nintzenean, besteren bat ezagutuko dezu. Edo 25ekin aurdun gelditu nintzenean, zaltzara gaztegia amaitzateko. Eta 30ekin, hori. Titi bakar gelditu nahi nuenean, benetan ez duzu titia jarri nahi? Aurrerago edukiko duzu denbora, gazteegia zea eta. Hau noiz bukatzen da. Nere kriterioa noiz hasten da puntuatzen gure bizitzaren bideojoku honetan. Gainera pixkat loki gaude, baina nahiko zentzuzkoa gea, ez da? Bai. Orduan, gure erabakiak ere kontatu beharko lukete. Min bizi! Inurriren podcasta, Aintzane Artola, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi, ta hil arte bizi. Zelulak dituzu? Ugaltzen aritzaizkizu? Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz, Inurritegira. Bidai honek negarra, algarak, otzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko moralista zurruna bazara, edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Kaixo ikusentzule, ni Aintzane Artola naiz. Ni Olatz Merkader. Eta biok Inurriko kide gara, baina Olatz zer da Inurri? Inurri intsektu txikietan nekaezin talde bat gara, minbiziaren formazio, divulgazio eta akonpainamentuan diharduguna, ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik. Minbizia lehen pertsonan bizi izan dutenei ahotsa eman nahi diegu, eta bere garaian diagnosia jaso genuenean, entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egiteko asmoa dugu. Eta bai, dagoeneko badakizute pink baino punk gehiago garala, minbizia ez talako arroxa marroi ikaragarria baizik, baina bizitzaren parte bada, erditu, hasi, kaka egin edo hiltzea dan bezalaxe. Eta gaurko atalean, gazte, arraro eta errebelde!
Gure podcastean lehen denboraldia gurekin izan genuen, Iker Badiola mediku eta ikerlariak minbizia eragiten duen arrazoia azaldu nahian. Arrazoi nagusia, zelulak ditugu, galtzen ari zaizkigu eta prozesu horretan akatsak sortzen goaz, batez ere adinen aurrera goazen neurrian. Baina, adinaren kontu hori ere auzitan dago ze BMG Oncology, inglesez esan da dana askoz guaio dalako, aldizkarian argitaratu dan ikerketa baten arabera, 50 urtetik berakoan mundu mailako minbizian inzidentzia 169 bat haunditu da 1980etik. Adituan arabera, bizi ohitura ez oso osasungarriak, elikadura txarra, sedentarismoa, kutsadura, antibiotikoen gehiegiko erabilera, izan daitezke honen erantzule. Hala ere, ez dute baztertzen gidoi bira honetan oraindik ez ezagunak diren beste faktore batzuek ere eragina izatea. Bai, iruditzen zaigu asko dagoela ikertzeko, beste faktore ez ezagun horien inguruan. Arnasten dugun airea ez ote da hain garbia, xautu egiten gaitun kapitalismoak gaixotu egiten gaitu, gizarte honek daukan estresa guk akabatzeko programa biologikoa jartzen ote du martxan? Auskalo, baino noski sekula ez gara nekatuko ikerketa gehiago aldarrikatzea, ze ikerketa gehiago behar duzu bizirik irauteko. Eta batez ere, arraroak edo ezoikoak diren minbizietan, ala nola adibidez sarkomak. Muxu bat, Belen la lucha que nadie elige eta Amaiago Irigolzarreri. Bai, tira ez jakintasunen arrakala itxi nahian, ohikoa ez den minbizi bat izateari buruz eta gazte izateari buruz. Ez, haintzanen, ni behin, ez dira susinistuko, baina ni behin gazte izan nintzen baita, Baina gurekin ditugu gaur, Eli Bergaretxe, Leire Pagadizabal, Jara Alonso eta Idoia Muñoz neskak. Aurkeztuko zenukete pixka bat zuen burua? Bueno, ni Eli Bergaretxe naiz, 28 urte ditut eta bularreko minbizia diagnostikatu ziaten iaz. Eta gero bidean beste tumore bat azaldu zitzaiten pankreasean eta ere kontuatu gea genetikoki gen bat alteratu daukagula non minbizia sorrarazteko aukera gehiago dauzkaun. Familian orduan bueno. Hortxe guaz pixkanaka. Kimia jaso nun 6 hilabetez, bular bat kendu ziaten, eta guain tratamendu hormonalakin nao, Zoladexa, eta tamoxifeno gure gominola marabillosoekin, orduan ea pixkanaka dena aurrea di joan. Ni Idoia Muñoz naz, 24 urte dekoaz, eta oindala 2 urte tiroideseko minbizia diagnostikatu zidaten, hain zuzen medularra, hainbat mota dauzta. Tiroides guztiak kendu zidaten, eta hainbat ganglio bebai. Nire minbizi mota gen batekin lotuta dau, eta horretarako estudio genetiko bat egin zidaten, ikusteko horrekin beste sistema endokrinoko beste minbizi batzukia garatuan lituen nire bizitza osoan zehar. Eta zorionez gen hori ez daukat, orduan momentuz ondo, baina 6 hilabetero errebisioak egiten. Ni Leire Pagadizabal naiz, 21 urte ditut, eta 16 urtekin ehun sarkoma pelbikoa birikako metastasiakin diagnostikatu zidaten. Aurreko urtin berriro diagnostiko bat intziaten eta oain tratamenduan nago, eta ehun sarkoma nire kasuan ez dakite, niri arrantziaten jaiotzetik agian ADN-ean sortu zen alterazio batetik garatzen joan nintzela, 6 urte izan arte hor tumorea sortua zen eta hor hasi nintzen sintomak izaten. Orduan ADN-eko alterazio batetik. Ni Jara Alonso naiz, 22 urte ditut eta orain dela urte bat Hodgkin linfoma bat diagnostikatu zidaten. Berez odoleko minbizi bat da, linfozitoen mutazioen ondoriozkoa. Eta hori, 7 hilabete nintzen kimioa ematen, 12 kimio totalean, 6 ziklo. Eta orain sendatuta nago eta 6 hilabetero bebai errebizioak ditut.
Bueno, hasingo ge orduan irutze bazaizue emakume zoragarri hauekin tertulian, irakurri ditugu hainbat artikulotan eta baita jakin ere askotan pertsona gazteen sintomak gutxietsiak izaten diala. Adibidez, Xurdin Arnau gure inurrikideak kontatu ziguniaz, nola medikuarengana jo bularreko bulto bat zeukala eta esate ziola feminismoaren ardura zala, gehiegi ikutzen ditugu gure bularrak eta ez dala hain gazte izan da ez dala kezkatzeko zerbait. Gazte izan da, ni nire kasuan adibidez nik topatu nun tumorea. Ikutu izan ez banintz, enun jakingo ez minbizianua eta igual jakiterako berandu. Orduan ez badute bai adina jeiste mamografiak eta egitekoak, ikutu inbarko gea, ez dago beste remedio, beste nola harrapatuko dugu zerbait baldin badago. Ez dakit. Eta ikutzen ez dian beste minbizi horietan? Nire kasuan, egun batetik bestera konturatu nintzen, hemen lepoan bulto bat naukala, eta ze izango da hau, hori medikuarenera joan, arduratuta noski, zen eramak minbizia pasau dau, orduan azkenean arduratzen zara. Eta medikoak esan zosten, lasai, ez da ezer izango, ez arduratu, azkenean gaztean azen ez da ainoikoa, eta lasai egon. Eta ez begiratu interneten, Ez begiratu, hori ez begiratu. Parentesi txiki bat, ez begiratu interneten, sekula gaixo onkologiko batek jarraitu ez dun aholku bat, ez da? Nik uste denok begiratu deula interneten zer daukaun, zer eukiko deun, eta sintoma guztik pilatze ditun pagina horietako bat. Eta zuk inkluso ze begiratu zen? Nik begiratu nun nire operazioa baino lehen operazio guztia YouTubeen ikusi nun nola izango zen. Eske beharra neukan ikusteko ze ingo ziaten nire gorputz marabilloso hontan. Konfirmatu dezakeu aintzane true crimean zea badala, friki badala, nik uste baiet, konfirmatu dezakeu. Denok egin dezute edo bakarra naiz. Nik ere egin dut, nik nire bakuntza enun bilatu. Zoritxarrez. Hori da, nivel diosa. Olatzez nahi zain arraroa. Vale. Eta zenbat urtekin jaso zenuten zuen diagnosia? Nik 16 urtekin jaso nun. Ni hasi nintzen hilabete batzuk lehenago ziatika minakin. Eta 16 urteko gazte batek ziatika izatea haitz normala ez da. Eta ni izan naiz beti medikurai batekoa, Mino amak erantzian, venga, joan masajistara, kiropraktikora do lo que sea, eta venga, jarriko zara ongi. Justen jautireak izan ziren eta crocs batzukin ibilan nintzen, ez ziren nire taiakuk, hori izango zela, ez dakitze, enion garrantzia honitzen man, eta hilabete batzutara, horra hasi zen dena. Ni 21 urte nituen, eta antzeko zerbait gertatu zitzaidan. Ni nabaritzen nuen gauza bakarra zen askura, hemen lepo inguruan. Baina ez neukan ia bultorik ez ezer. Ta ia demora pasatzen joan zen eta bultotxo bat gerotan diau, baina justo entrenatzen hasi berri nintzen, eta atesaina naiz, eta ni, ez dakit, hemengo mina agian txarto jauzi. Eta hor utzi nuen, eta baten zan nuen, hemen ganglio bat ateraia lepoko bestaldean, eta joan nintzen medikuarenera, eta hori hasi zen froga kontu guztia. Bai, hola, nola izan zen zuen momento, guk esaten du bezala momento pi ez, medikuak esaten dizula, minbizia daukazu, eta zuk bakarrik entzuten duzu, pi, dena txurin gelditzen zaizun une hoi. Neri etzaiti ditzen izanula momento pirik. Ez? Ze ja ebakuntza inminolen ja erranazeten aukeratako bat minbizi izan azela ordu nila, ibitzen zait prozesatu anula, eta igual hasta onartu anula. Jazta, ez amar da hau. Eta ebakuntza eta gero errantzaten, itxura hona du, ez dakitze, horra nintzen pixiko eta animatzen, minio gero ja konsultan sartu nintzen, ja errantziaten, eta hori, minio momento pia, ez? Momento pirik, beste hiruok? Ni adibidez, amakin junitzen ez, ginekologan gana, eta etzian aulkian esertzen utzirein. Esateko, beak esantzian bezala, heli berritxar badaukazuretzat, bularreko minbizia daukazu. Ni hainitzen jertxia eta aulkian atzeko partean uzten, nire amaia eseita zen, baino ni ez, eta hola ese botazian da orduan esantan esei, eta momento pi de barkatu.
Hor, hola, gauza, nabardura txiki bat sartu nahi nuke, iaz izan gendun hemen Iker Badiola, Ikerle eta EHUko medikuntza fakultateko irakaslea, eta ark esatezun Gregorio Marañonek esaten zula, mediku baten instrumentu garrantzitsuena aulkia zala, gaixoan ondoan esertzeko. Karo, kasu hontan, elirire etzioten bere aulki propioa izaten utzi. Ez da utzi. Hau ote daba, osasunkintza publikoan alduntze modelo berria, nik uste pertsona gehala eta pertsona bezala tratatu behar gaituztela. Bai, aste honetan entzun dut batek nola esaten zuen, ez daukagula minbizia, gehala minbizia daukagun pertsonak. Hau da, tratatu gaitazue pertsona bezala mesedez. Bai. Ni be mentalizatuta joan nintzen, baina minbizian ukala esaterako momentuan, hori, shock eratu nintzen, eta hori eta ama egon zan denbora guztian, galderak egiten, eta ni, momentu horretan nintzen konstiente, eta denbora, nahiko kostatu zitzaidan, hori, onartzea, zer neukon, ez? Minbizia, momentu horretan, ez ara konstiente. Ni ere ez nuen izan pi hori, ze justo nire kasuan diagnostikoa pilo bat atxeratu zen, ze biopsiak ez zuten konkluiente ematen, eta 3 aste egon nintzen biopsiaren hori, ezer jakin gabe, eta ja esan ziaten kirofanora joan behar zara, ganglio oso bat kentzeko, eta diagnostiko zehatza jakiteko. Orduan, nire bai ja esan ziatenean biopsia eta eskaner nire buragin zuen klik. Nabardura txiki bat, jarak lehen esan du atezaina dela, baino ez da diskoteka bateko atezaina, da futbol ekipo bateko atezaina, baina medikua da baita. Medikuntza ikaslea. Medikuntza ikaslea da. Bai, eta ni uste dut ja lehendik manekiela, baina bai egoera saia zen, ze justo nire mamari momentu hortan esan zioten hori, bere minbiziaren rezioa zuela eta metastasiarekin. Orduan ni nire amanekin neoen kontsutan, eta karo, nire esan ziaten biopsia eta eskaner, eta ni horaz nintzen negarrez, eta nire ama, jara, lasai, oraindik ez dakigu ezer, eta ni badakit, ama, ni badakit. Eta hori izan zen, uste dut, negari induan momentu bakarra, berria jasotzean esan nahi dut. Eta gero bai ja hematologarekin eta denaekin dena super ondo, dena super ondo saldu didate, eta ni benetan horrekin super ondo honaz. Bai, ze ondo. Eta nola reakzionatu zuten zuen ingurukoak? Familiak, lagunak, kuadrillak? Hor ja, zailagoa izan zen gauza. Ze, karo, gaztea zara eta inork ez du imaginatzen minbizia aukiko duzula. Orduan, esaterakoan aurpegiak, ezakit, beldurra edo hori ez dutela sinisten. Eta familia partetik bai, hori nire kasuan ja zen como otro. Bai. Eta lagunen partetik, hasieran bai uste dut beldurrak batzutan egiten dizula apartatzea edo. Berez zaila, niretzat zaila izan da. Haiekin partekatzean nola sentitzen nintzen, ze uste dut askok ez direla gai izan osotasunean ulertzeko. Ni adibidez oso eskertuan hau, inguruan jende pila bat eukidet ondoan, animoak ematen, eta familian jararen kasuan bezala izan zen berriro. Ze, hor nere bi aitonak hilda zeuden minbizia, zize bai, eta guain ni, orduan beldur hori ez, berriz berdin errepikatukotean edo ez. Baina ondoan egon dira, ateagea edo ateatzen nahi gea, eta oso eskertuta, eta inguruko jendea lagunak, lankideak denak. Asko egiten du horrek. Ez dakit zuei olako igertatu zitzaizuen, baina nei pertsonalki nire ibilbidean oso bi muturreko egoera bizitu izan ditun. Nire ondoan inkondizionalki ontzianak, eta inkluso igual espero ez desun jendea, baina gero beste batzuk igual espero zenitunak, eta egon ez dianak. Zuek olakoik bizitu izan dezute? Bai, ni bai. Bai. Gainera, segun ere ze etapatan arrotzizun, niri arrotu zian institutun. Orduan hor bapatin ditzen justu lagun pila bat, eta hor igual ikusten duzu egiten betiko kuadrilla dela hor, ez? Horre dagona zurekin. Egia da gero ere izatutela jendia begitan enula espero, pues ez dakit, egon martzela horrain preokupatua edo, ez dakit, dena ematen ni ongi sentitzeko. Eta familiak inberdin, familia
ez dakit, beti ongi portatzen da. Osea, Bueno, nik egia esan danetarik eukin dut, oso zaila izan da niretzat gestionatzea jendearen reakzioak, eta gaur egun ondino lantzen nabilen gauza bat da. Nik nire denbora behar izan aban kontatzea jenteari nire diagnostikoa. Ze, lehen esan duten moduen, azkenin lehenengo nik onartu behar dut zer deukoten, ez? Eta nik nire momentua aukeratu nahi naban, bakoitzari noiz eta non, eta zelan esan, ez? Eta egia esan jende asko nigandik urrundu da, asarratu bebai, diagnostikoa X denbora beranduago esategatik, ez? Eta horrek niri minasko indozte, ze horregatik adioz pertsona batzuk ez tirago nirekin. Beste batzuk, hasieran egon, lehenengo hilabeteak, baina gero, listo, ez? Gero, ez dut, ondo, kanpoko itxura ona badan, ikusten badoztia ondo naue da, ba listo, ez? Baina orokorrean, eske hori danetarik, unibertsitatean oso ondo. Lagunak, ez oso ondo. Azkenan eskuko atzamarrekin kontatuta benetan egondienak nirekin. Ez dut, bez asko sentitu lagunen partetik egia esan, oso zaila. Azkenan gazteak ez, asko sozializatzen dugu, eta hori oso horra izan da niretzat, eta izaten da bilbe bai gogorra. Hola, aholku bat gizartea oroar, Peña, minbizia gudakau. Bai. Ez dakazu ezuek. Bai. Zorionez zuentzako. Ordun, jakin, ez da hola, berri hau jaso, digeritu, komunikatu alizateko protokolo bat. Osea, hau ez da jogur bat kaduzidade fetxa batekin. Bai, eta guk nahiko drama badaukaguk ez egin gurearekin drama gehiago. Hori da. Ordun, aldeunen, eta tokatzeanen, eta nahi deunen, esango deu. Eta igual ez dugu esan nahi. Hoi da. Zegeo bitu zen moska errapateitu zuen, eta benetan. Osea, eta ez da beharrezkoa. Ez. Eta gaina jakin, zuek askotan insistitzei guzuen bezala, minbiziantzako oso importantea dela, relajatuta eta oso jarrera positiboa eukitzea. Bai. Eta gu, zuen aserre hauetaz pentsatzen nahi bitarten, ez gaude positibidadean da argi zurin eta sendatuko gaitun mezu hauek bialtzen gure gorputzai. Osea, que mesedez. Ez da ona gure osasunantzat. Ordun, egoerak superatu ite baizue, ez asarratu gurekin, esan, egoerak superatu indit, eta hankain, eta jazta, aporta o aparta. Exacto. Dale. Ondo iruditzen zaizue eskatu gabeko gomendio hau gizartiai edo... Bai, gainera, hau niztan garela gu gero gaizki sentitzen garenak ez kontestiagatik do, ja nazkatu gaudenin igual erran bai ez onginago jazta, ez? Gaizki kontestu, eta gainera gero zu bururi ematen hasi, eta ze gaizki portatu nahi zen, ez dakit, zuzarenin azkenin ez, daidena pasatzen hau, eta hori, erraten zen utena, bastante dugu onartzen, diagnostiko bat, gaina badugun diagnostiko bat, ez tratamendu hartzen diguten ez dakit, gaina egoteko bertze jendin. Gure kulpa motxilak betetzen hori dira. Hori da, bai. Baita gero, komentatzen zuena, askotan galdetze dugu, berzemoz gauden, eta guk esateu jo, babitu ez na, ondo, nekatu, bueno, baino, ondo ez da. Itxura hona dakazu. Itxura hona dakazu, ja, baino, ez na, baino, ez pasaudete prest, benetan, nola gauden, entzun, eta hori barneratu, eta guri akonpainatzeko, esan, egualdiarra gelditua gaurre, eta ez da, ez da beharrezkoa galdetzea, horregatik ateitugu gure kamisetak txarrak enduta ondo, beti hartakazuen galdera horri, beti ondo erantzungo joulako. Bai. Bueno, neskak, nolakoa da gazte baten egunerokotasuna minbizia dakala esate jotenean, adibidez, ikasketak, landana, parranda, txosneta jutia, bidaiak, hori nola da? Ez dao. Egun batetik bestea, sakau, esateana. Bueno, ni nire kasun gero ere beste bakuntzangatik, hilabete batzuk etxean sartuta ezin atera, eta hoetik hia muitu gabe. Orduan ez zaude ez parrandako, ni behintzatene honek pentsatzen hortan. Osea, zan eguneko tasunean nire begiak zabaldu eta 24 ordu gehiago ditut disfrutatzeko aldeten neurrin.
eta aurre egiteko. Zaindarrak hartu, hemendikatea eta hemendikateatzen aizenean ordu ningo ditut bidaiak, o parranda, o dena delakoa. Etortzeana. Zuek ere berdin Bai. bizi izan dezute? Bai. Bota. Bota, Leire. Neri ditzen zait, batez ere lehen urtin diagnostikatu zidatenin. 4 urte pasatuta gero hasierako diagnostikotik, ez dakit nahi nun berriro normalitate horretara bueltatu. Orduan, saiatzen nintzen, kimiotikateri, saiatu hau rekuperatzen, Joan Sagardotegi guztitara, bestazateri, ala ere, sentitzen alman nintzen nekatua, kanpun egon lagunakin disfrutatu, eta egia dago gain eskertzen dutela, ze niretzatu hain igual aida izaten gehiago lasaigo egotia, ez dakit, inkaso gehiago nire bururi, orduan, pues, bino bai, besta, poco de actividad, bai, karo baietz. Bai, festan super alde beti. Bai. Bai. Ba, ni helien antzera, azkenean hori, egun batetik bestera bizitza aldatzen da, ez dizu abizatzen noiz izango dan. Ni unibertsitatean praktikak egiten, ingleseko klasetara joaten, unibertsitate amaierako, gradu amaierako lana prestatzen, azterketak, karo, izan zen momentu bat, non ia dana paralizatu behar izan naban, ez? Baina, oza, izan zen urten kontsultatik, deitu bikoteari, ingleseko irakasleen gana joan, praktiketako tutorari deitu, no? Danei hasi kontekstuan jartzen, no? Emetik aurrera zelan egongo nazen, zein izango da nire ogoera unibertsitateko lagunei bebai kontatu. Oza, ez da gizelan, baina aurrera inaban, eta distraituta egoteak be lagundu dostan, ez? Azkenien, pues dentro de todo lo malo, bueno, jarraituko dugu hau amaitzen, baina, ostras, gogorra izan zen aurrera eramatea dana. Ni nire kasuan uste dut nahiko aktibo mantentzen saiatu naizela. Ni bai betianik, osea, pia bat gauzetan sartuta honaz, futbola, klaseak, eske denetarik. Eta ni beti esaten nuen, ni neukan aste ona eta aste txarra. Kimioa jasotzen nuenean zen aste txarra, eta hor plana gutxi gora bera sailkatzen dituen, baina aste ona neukanean dena bai. Eta bai, benetan, saia izan zen nire burua entzat ere onartzea, zenbait gauza ezinezkoak zirela egitea, baina hori alnuen neurrian gauza egiten dituen. Moskor itzela hartu ez, baina noizean behin garagardo bat hartu bai, futbolarekin ere antzekoa, banekien entrenamenduetara joatea ezinezkoa zela, baina ni aste hon bat neukanean, bizpairu honetan jaisten nintzen, eta beti topera. Eta ikasketekin bebai zailtasunak izan ditut, pizka bat egoera berezia izan da, ze hori, lehen esan dugu moduan, medikuntza ikasten dut, eta nire ikasketak, praktikak, eta nire tratamendu hartzen nuen ospital bera zen. Orduan horrek, gauza honak eta gauza txarrak izan ditu. Ze, Peña, ajon mikropoemak esaten duen bezala, esto supera la ficción, debe ser la realidad, hori ere gertatu daiteke? Eta, gertu zaian gauza txar bat, zen ni pentsatzen nuen, ospitalean egon da, medikuntza ikasten eta nire irakasle guztiak mediku izan da, ni uste nuen egoera ulergarria zela, eta azterketak egiteko edo praktikak egiteko aldaketak egingo zirela eta laguntza jasoko nuela, baina ez da horrela izan. Eta anekdota nahiko gogor bat daukat esateko. Ze, azterketa bat aldatzen saiatu nintzen, azterketaren data eta nire kimioaren data egun bera zelako. Eta, hainbat email bidali, gainera justifikanteak eramanta dena, eta batean nire medikuaren dei bat jaso nuen, esanez nire irakasleak berarekin hitz egin zuela, eta azterketaren data ez, baina nire kimioaren data aldatuta zegoela, eta lasai asko joan nintzatekela azterketa hori egitera. Eta ni hor momentu horretan esan nion ez. Ni kimioa emango dut, kimioan behar duan egunean, eta azterketara joango naiz, kimioa eman ostean, eta horrela esan nion, eta bertan bota egiten badut, hobeto. Eta jausten banaiz, hobeto. Eta ikustea, benetan zerari diren egiten. Eta aldizut galdetu zen nota atea zen duen azterketa hortan? Bai, 8 bat. Orduan, Cristiano Ronaldo eta Messi guretzako dia, baloi batei ostiko mateioen senyoroak, baina idolo,
emakume hauek. Bai. Bueno, zuen prozesuan, ze bota dezute faltan edo ze behar izan dezute eta ez dezute topatu? Ni adibidez zerbitzu psikologiko bat onkologikoan. Baina onkologikoan pi dago, Zer dagola? ina pi... Bai. Orduan bueno, jakin duan ez ere naiz bakarra horrela pentsatzen duna, eta, bueno, pentsatzen dut profesional gehiago daudela, baina behintzat niri egokitu zitzaidana, enun behakin kongeniatu edo ez genuen harremana sortu, eta orduan esan nik hemen ez dut ezer pintatzen. Osea, lagundu baino gehiago, atzeak joa, orduan, pues, zure kabuz bilatu behituzu gauzak. Baliabideak, beste bide batzuk, eta bueno, holaxe, izan inurrikin, nik gero reikia egin dut, osatu elkartean, pila lagundu dit, gomendatzen dut hemendikan, probatzea behintzat, ze nik ere hasieran olako kontutan enun sinisten, baina gero... Ondo egin dizu. Bai, oso. Osea, ni ju naiz sesioetara, egun horiek gaudenak erdilda baino bizirik, eta irrifar batekin atera, orduan esatet, eskineretzako ja hori da, pila bat momentu horietan, ez? Eta guendik jarraitzen dut, eta gero, bueno, nahi adibidez etziaten esan nutrizionista bat bazegonik, o ez, eta ni gaina arazo digestibo galantakin, orduan horiaren ere kabuz. Eta, bueno, hortxe bilatzen jutezela yoga dala, ez dakit, homeopatak, eta, bueno, ja, astezeat danateatik probatzen. Esate izu haizu, nahi hau, eta, venga, aurrea, porque, a ver. Bai. Neri, intzitzetan aitzaia trantsizioa, onkologia infantiletik, ja lehen gurtin errantziaten ikan ezintziatela tratatu beraiek. Orduan ja pasatu nintzen heldura hau da onkologikora. Ta onkologa aldatu zitzaidanin ez dakit izan zen aitzotza ze bazuzila urte bi onkologa berdinekin, ez dakit ja sortu duzu familia bat ulertzen zate, ez dakit hasieratik egonda konexio hori edo ja harreman hori tapatin mozten da. Eta zaude, gela batin, persona batekin ez duzula izautzen, dizu solasten tratamendu baten ingurun, da, gainera nik hasiera batin ez dut lortu nire onkologakin, ez dakit, erlazio goixo bat izaten, oain den urte bat pasatu da, eta egia da... Barkatu eleire, pixkat, reformulatzea, igual zure onkologak ez du lortu zurekin erlazio goixo bat. Osea, igual hor erantzukizuna ez da horrekatuta, ez dakit. Pues ez daude ez da akostumbratu jende gaztikin tratatzera. Daude heldukin, eta pues, ez dakit ez, pues dire, hori, pues erran, zori, notizitxarrak, do lo que sea, eta ze tratamendu hartu behar duzun, eta listo, eta onartu, eta jazta. Nio, ez dakit, gu batxugun galderak, nibal nitxun mila galdera, eta ezin izan zizkian momentun erantzun, bertze onkologak erantzuten altziaten bezala. Orduan hori botaron faltan, hasiera batin. Ni nire kasuan fisio baten laguntza eskatu nuen, zen ni neukan bultua hemen klabikulan, eta azkenean besoa mugitzeko eta zailtasunak nabaritzen nituen, eta gainera pika jarri ziaten beso berean, orduan egon nintzen hilabete bat besoa mugitu gabe. Eta hor bai joan nintzen hori fisio eskaera egitera, baina esan ziaten ezetz. Osea, ez eukatela ospitalean halako zerbitzurik eta nire kontu egin alnuela. Bai, ja. Nik faltan minbizia pasa edo pasatzen ari ziren gazteak batez be, momentu horretan ez botatzen dituen faltan. Behar noan hitz egitea beraiekin desahogatzeko, ze badakit danean agian ez gara ulertuko berdin, azkenean minbizi bakoitza prozesu desberdina da, ez? Baina behar naman hori desahogatzea. Azkenean, adiez nire bikoteak askotan esaten dozta, saiatzen naz, alik eta hoberen ulertzen zuri, ez? Eta nahi dut ulertu, baina badakit euneko eunean inoiz ez dutela ulertuko, ez? Eta hori azkenean, minbizia pasatu den pertsona batekin, azkenean beste modu baten
hitz egiten da, hori da. eta ulertzen geha, Bai. eta bai. Bai. Hori da. Nik ere ez dut arrautu inor tratamendu bitartin nintzenin, nire adinekoa, hau da, berekin sola hasteko edo. Da, zuek ni ez izan da. zarete izautu dituzunak inurrin bitartez, edo ez dakit influencer hauek iten direnak Instagramez, mino ez zara sentitzen identifikatua. Ja. Ez zara beraiekin iseri kafe bat hartzeko edo bazkaltzeko, ez duzu solastu. Eta hori ere botatzen da faltan. Eta ni bumerra naiz, baina zuekin dezute TikTokik perfusioko bombakin gazteak zeatelako, edo hori da onko influencerran asuntua? Nik TikTokik ez dut. Nik ez. Ni daukat, baina argazkia eta hori lagunei. Ni ez dut ezer publikatu, esan edut. Ez. Bale, Leire, entzun dizut elkarrizketa baten, zu ez zaudela zure minbiziakin asarre, zure parte bat bezala ulertzen dezula. Mesedez azalduko jazu zeni idea horrekin pixkat maite mindutan hau. Bai, iruditzen zait azkenin diagnostikatzen dizutenin edo zigortzen duzu zure burua, azkenin sentitzen zara bakarrik, galdua, ez dakizu zer den, eta jotzen duzu zure burura, zerbaitin izan dut gaizki, zerbaitin dut gorputzin, edo ez dut ongilan, edo ez dut kirolaskin, haun izan erraten dutena, que llevar una vida sana, no seke, kirola izan dutetik, euskal dantzatan hartu dut parte, eta ez dakit ez, bururi galderak iten. Eta erraten genuen lehen, interneten sartu, begitu, zoratzen zara zaudena mino gehiago. Eta ikusi nun modu bakarra zela erlazio bat sortzia barrenin nun horrekin. Hau da, bera hor dago, batugu zelulak, erraten zenuten bezala, produzitzen dire. Zu hor zaude, hor geldirik egon, nik ez dakit. Kontrolatuko dizut, más o menos, noizpenka solastu, ez dagoela gaizki, zure bururi, eta ez dakit, saiatu sortzen erlazio moduko bat. Ze azkenin, asertzen baldin mazara, gaizki atentzarana zarazu, eta zure ingurua. Eta soluzio bakarra hori. Eta zentzu hontan, zuei, adibidez, minbizian inguruko metafora epiko pila badaude, osea, gerrera, gehala, burrukatu, heroinak. Narratiba guzti horien inguruan ze pentsatzen dezute? Inago pixkot nazkatu aia. Bai. Azkenean ikustet denek ingo genukela ez, zure bizia aurreateatzeko, bai minbizia dela, o beste egoera baten indarrakatea eta aurrea, orduan ni horregatik naiz ez gehiago ez gutxiago. Azkenean, egoera gaina etorri zaizu, besteik ez dakazu aurrain, oil. Ja. Dakazu besteik. Orduan, nik uste, ez, bizitzeko gogoa baldin bazu behintzat, ateatzezula indarra aldantokitik eta aurrea. Orduan, baina horregatik esatea gehala ezakizte heroinago gerrerak, Bai bagara. Bai, baina... Minio, ez Baina ez dakit... behaien zentzuan. Hori da. Bai, bagea, baina guk esate jo gure buruai. Hori da. Bai, hori da, ez diazuzuk erran barra, eske badakin, hortan nago. Egunero nago ospitalin, tratamendu batin nago, itxin nago guatzin sufritzen, atetzen naiz kanpora, ez dakit. Ere badu bizi bat, ez da zuen berdina, minio... Piskat aldatu iten da, egoera... Piskat igual burbuia baten bezala nabaitzea, ze zure ingurukoa aurrea dijoa, eta ingurukoak ere, lehen esan duguna, igual parrandak iten nahi diatazakiz, eta zu gaur ezin dut. O bilar, ez. Orduan, baina... Galdera bat harrapatu nahi berriz bueltan, komentatu ezu Garagardoana, Helenita Ginea nahi dut agurtu hemendik, egunero jintonik bat hartzearen oso aldeko, bere tratamentuan parte bezala. Sentitu dezute zuen erabakieko presio hori, etzazu Garagardoan ze kalte ingo izu, hori esate izu Garagardo eskuan dakan pertsona bateke. Kariño nahi kalte ite bait, zuri ere kalte ite nahi zaizu. Olakorik nabaritu dezute? Bai, nire kasuan bai epaitua sentitu naiz. Hori, Garagardo bat eskuan izan da, eta lagunek esan, zergaitek hartzen duzu Garagardori alkolarekin, ezin baduzu edan hobeto hartu 0-0 bat, eta gurekin egoteko, eta listo. Garagardoa gustoko dut, eta momentu batzutan Garagardori nahi nuen, alkolarekin eta fresko. Orduan bai, benetan kasu batzutan bai sentitu naizela horrela. Neri ere pasatu zait, minio... mosto batekin. Justifikatu barri zatea... Wow, mostoa, sentitzia
basun duzun hori ez dula ulertzen norbaitek izaten aldela kubata bat do lo que sea, eta begitu raro, eta mosto bat da, lasai, naizari kubata bat edaten, ez dakit, sentiarazten presio hori begiradakin besta batin ez dakit, justifikatu behar izana zure Erabakia. bai, Bai, gaina gizartei beste mesutxo bat. Osea, ospitalen mota guztitako drogak jartzizkigute. Bai. Kriston albo efektuak eragite izkiguenak. Eta hori sendatzeko hartze dugu. Orduan, utzi guzuen mesedez sendatuko gaitun mosto, garagardo, oku bat hori hartzen, lasai. Kulpa sentitu gabe. gainera. Kulpa gabe, kulpa. Bai. Hoi beste meloitxo bat, meloitxo gehiago irikiko ditugu, Venga, dale. adibidez, sexualitatea, ezakit galdetu dezute noiz baiten zuen onkologai edo horren gaineko zerbait. Bueno, ni bai, eta jata begileak ja erorite zaizkilo, galderakin batea. Orduan ez dakite zuen kasuan, gazteak zeatelako, horri ardura gehiago eman dioten, edo ez, edo... Ez nik ez diate hitzein, galdetza izutea berbikotea ezun eta momentua baldin baduzu ez baldin baduzu horrekin gatzeia, eta gero ez errez. Ala nola, bikoteik ez dakaen pertsonak ezin du sexu afektibitate bat euki, ez da? Claro, behaien ustetan behintzat hori. Ja, Orduan, ba. nik Ez, ez du. gainontzekoak ez. Ez, Eta adibidez amatasuna, Horrekin bai. bai, Nik uste hor gaztea izatearena bebai bere koska duela. Ni adibidez minbiziaren diagnostikoa jaso nuen egun berean esan ziaten hori obuluen kongelazio prozesu hori egin nahi nuen edo ez. Eta nire lehenengo erantzuna ezetz esan zen. Azkenean esaten dizutenean minbizia daukazula, nahi duzun bakarra da kimio hartu, kimioa bukatu eta sendatu. Gero ja bai behin ginekologarenera joaten zarenean, horro beto asatzen dizkizute gauzak, eta ni nire kasuan esan ziaten 12 egunetan egin dezakegun gauza da, eta hor bai erabaki nuen prozesuarekin aurrera egitea. Nere kasun ere bai berari bezala diagnostikoa mantziaten egunin bertan errantziaten hori, obulun estrakzioa. Egia da neria ja prestatua zegoela mino ebakuntza hilabete bat lehenago inaztiaten ez, eta tripan zenez ezin izan ziatenin. Eta egia da bastante sufritu nula itxin. Bai. Nire kasuan, minbizi desberdin bat da, kasu honetan obuloekin ez dauka zer ikusirik, baina diagnostikoa eman zidaten momentu berdinean, azaldu beharrean, edo zentratu beharrean gehiago, zein izango zen nire minbiziaren prozesua, nire minbizia gen batekin lotuta zeuenez, esan zoztan, egingo dugu estudio genetikoa, gen hau eukiten badozu, etorkizun baten, nahi badozu ama izan, seme alabak eukin, baldin nahi badozu, aukera dago gen hori kentzea, eta horrela zure seme alabak ez eukiteko minbizi berdina. Eta karo, ni momentu horretan, ama izatean, ez nagoen pentsatzen horretan, ez? Baina, momentu horretan gehiago, garrantzi gehiago emoten nion, nire minbizi prozesuari amatasunari baino hori da. Nire kasuan berdin, jarak esan duen bezala emantziaten diagnostikoa eta hasi zian azaltzen ez obuluen estrakzioaren prozesua. Eta ni idoiak bezala gen hori eukita ere berdina esan ziaten. Etorkizunean ama izan nahi baezu, indezakeuna da gen hori ez dauzkaten obuluak hartu, eta hoiekin hoiek erabili bai. Eta, hasieran nik ere nun pentsatzen amatasunean, nahi nuna zan ondo jarri eta gerokoak. Gaina nineon kimioa jaso behar nuen, zebendik hor pankreaseko asuntoik enekin ezer. Eta esan nun, guain ez denai, eta tal. Eta orduan espezialistak gana jungo zea, eta behakin hitzein, eta gero erabaki. Eta ni, junitzen, eta azkenean etorkizu nahi behi da ez, esatezu
bazpare. Bai. Eta Nik uste ez gehala konturatzen, ama izan nahi degunok, zenbat denboran hartzen dugun erabaki hoi ez, eta medikua jutentzeanen dala 5 minutuko, 10 minutuko, 20 minutuko, edo ordu erdiko zortea balimaukazu konsulta baten, non esan dizuten zure bizitzako prozesu gogor batean sartuko zehala, ez? Eta momentu hortan erabaki behar dezun ama izan nahi dezun edo, ez? Osea, Eske hori da eskizofrenia, benetan, benetan, latza da, Oso. Latza da. Bai. Eta gero horrek kondizionatuko izula zure bizitza. Bai. Bueno, meloitxo gehiokin Bota, jarraituko dugu. Beste gai bat emakume hoi asko zartze zaiguna, irudia, presio estetikoa, peluka, mikrobladina bekainetako protesiak, bularretako, ze kontatze guzuen eskak. Ni irudi aldetikan, oraindikan onartu behar deten zerbait da ispilua juten naizenian, ze azkenean 2 orban dauzketor, bat nahiko potentea eta bestea bularrekoa. Eta dena bate izan denez, oraindik hortxe ez. Baina egia esan gero, eske pentsatzen jartzea eta esatezu, ni hontan preokupatu behar naiz hontaz. Azkenean nire gorputza da, ni egongo naiz behakin 24 ordu, neria da, eta ni naeten bezala egongo naiz, eta gustatzen zaio nahi, aiaku dauz esaten dana ez. Adibidez aste hontan eukidet errebisioa ez, urtekoa, ebakuntzarena, eta atea diate gaia de rekonstrukzioa, tatati. Eta esan honik, oaingoz, ez nien naizela kirofano batea sartuko, olako kontu batengatik, behintzat, oaingoz, ez da hola nere hemen, Jesus, burun. Nahikoa sartzen gehala gaixotasun bat edo zerbait grabea danean, orduan naizela sartuko olako kontutako. Eta irudia, lehen esan detena, ni bere garaian adibez asko lagundu zian, bularrak kendu bezperan, nire bularrari adio gutun bat idatzi nion. Indarraitza idatzi nun Espainetako batekin bularrean. Eta, Agurtu zenun zure titia behar zuen bezala. Nik afari despedida bat egin nun. Nik festa inion, titi festa despedida bat inion. sorpresa izan zan gainea. Bai, nerire alabak marrastu intziaten, titilan, eta... Nire lehengusuk eta ezer esan gabe, despedida bat antolatu ziaten. Bai. Eta hilearen adibidez? Bai. Nire kasuan guztiz desberdina izen da. Nik minbizia pasatu dut, baina zaitu hilea jauzi. Orduan, azkenean, gizarteak buruan deuko minbizia berdin igulea jaustea da, ez? Eta haule gotea, txarto, eta nire kasuan konturatu naz jende askok minimizatu indauela nire minbizia eta nire prozesua. Baina pila bat, ez? Baina tiroidesa kendu ingo izut eta listo, ez da? Eta ni, jolin, ez da hori bakarrik, ez? Eta jendea geratzen da nahi da bon informazioakin, eta listo, orduan jazta, ez? Operatuta listo. Ez da hori bakarrik, ez? Eta minimizatzeak asko, oso gogorra izan da. Ez baloratzea edo ez... Ulertua sentitzea. Hori da, bai. Bai, hor gizarteak sindrome dela impostora bat autoinfligitzen digu, ez da? Osea, ematen du, hilea gordetzen baldin badegu, ez dakagula inbesterako minbizirik. Ze gaina jakin dezazuen, batzutan erortzen dela, eta bestetan ez dala guztiz erortzen, ez da? Bai, hala da. Ni adibidez, hilea jauzi zitzaidan, eta ni horrekin ez dut inoiz arazorik izan. Osea, beti joan naiz buruzoil eta... Baina bai egia da komentarioak etxuten direla batzutan, eta niri ez diate zuzenean esan, baina bai entzun dut, si le queda pelo es que no tiene cáncer. Eta horrelako komentarioak. Irrintzi. Irrintzi bat merezi du komentario horrek, Edo kontrairrintzi bat igual. Bai, kontrairrintzi bat. Olako anekdotiak hileekin ere baditugu, ez da? Bai. Leire? Bai, neri... Uste dut apirila edo maiatza izan entzela urte honetan. Otxaian bueltatu nintzen tratamendua bukatuta gero unibertsitatera,
eta, lehioan, kampusan badugu eroski bat. Eta ja, eguldion arizun, higi hasia zitzetan jaiotzen, eta benga, ja, painulu gabe, gainera makillatu nintzen, ez dakit banun egun hon bat. Eta klase tarte bat banun, eta joan nintzen fruta bat erostera. Eta hori ja, kolain, kajara jetzen zarela, eta, betiko konversazio txiki hori ez, kajerakin. Eta biltzen zait begira, eta, jo, ke animada kortándote el pelo, no? Eta gelditu nintzen hola, pasatu zitzaizkidan mila erantzun burutik, eta erraten, jo. Azken ateri zitzaidana, erran nion, es lo que toca, no? Eta gelditu zitzaidan hola begira, kola guztian eri begira, eta en plan, jo, la cagao, que cagada, no seke, kola guztia hola, ja etzian gehiago aurpegira begitu. Eta ia da, berekin gehiago koinziditu nula, eta, karo, ari izan ikusten polliki gehiagokin, eta hor ja, ulertu izan entzun, zeintzen, mino etzian barkamenik eskatu, nik ere ez nun behar barkamenik, Mino... Baina gogoratu berriro, 5 segunduan araua. Norbaiten horrazkera 5 segundutan konpontzen da? Ba, hombre, koleta inda jata hile bat utzi behazu kanpon, bai, bestela? Bestela ez. 5 segundutan ezin bada konpondu, ez esan gorputzen ze arazo daukazun, edo ze iritzi daukazun parekoaren gan. Bueno, guri asko gustatzen zaizkigu komentatzea pixka pedagogietatik, zegu ere sogormazo galantak izandakoa gea, eta Jesukristonak esan ditugu. Ze astakeri, burrada, tokiz kanpoko gauza, entzun dituzue? Jo, ni behin egon nintzen kalian zerbait hartzen, pasauzan lagun bat, aspaldi hile batzuk, urte bete igual ikusi barik, eta, karo, berak ezekin ezer, nire prozesuaren inguruan, ez, ezer. Eta, ze bizitza ala? Da, karo, ni momentu horretan geratu nintzen, en shock de, zer zango otzetoin, Karo, momentu horretan, hitzik bari geratu nintzen, nire operadu soztienien ahotskorda bat paralizatuta geratu zen. Ahots barik nengoen, momentu horretan bai, ahots barik ezin hitz egin, tani, mesedez, ez. Eta, karo, hori azkenin nietzabe trauma bat zan, galdetzen doztazu hori, oraindik ez dakit zelan jongo dan, ez? Momentu horretan ez nekien zelan jongo zan nire prozesua, eta, jo, mesedez, momentua ez da izen bapegokia, Bueno, nire hori zarauzko ambulategiko atian gizon batek esan ziten, baina ni buruzoil, arek bazekin ni gaixo neola. Buruzoil neon, eta esan ziten, baina bizik altzaude, saltzaude, hilda. ¿Cómo te quedas? Hilda, gehatzen zea. Kongelatuta. Hilda. Da, ez, hau niztan ez badizute ikusi, eta gainera ez dakit, inorbaitek ez dizunak izautzen, aditzen du, jo, ez dakit, leirerik badu minbizia, ez dakitzen, niri pasatu azait urte batzutara, tratamendu hartuta gero erratia, jo, niri errantziaten zinela hila, eta ni ditu nintzen, eta Sebastia Zernan lehenago. Edo ez esan. Donork erran dizu. Niri, bai, ez dakit, horrek sortzen dira pixkot interes hori, ez dakit. Gainera, herri txikitan, igual da herri txikitako, oza, ez dakit, igual iraundetan ere mino. Dena... Herri txiki inferno handi. Bai. Dena ezagutzen geha eta dena dakigu denon berri. Hori da. Eta honiztan berrik, ez dire. Bale, eta gero ez dakit zuen kasua, baina nire kasuan behintzat, oso momentu olako komiko, ateraldi, kasi, pasada, burrada, esate zizkiten jendiak, baina gero oso momentu goxuak bizinitun baita. Badakazue baten batola bereziki hiltzatu agatu zaizuena, oroitzapenetan? Ni bai. Azken kimio eman nuen egun berean, nire gelakideek alako sorpresa bat egin zidaten, pankartekin eta ala. Eta hor neuen haiekin, eta bapatean ezagutzen ez nuen pertsona bat, pasatzen zen hor ospitaleko atetik. Eta esan zian, bezarkatu alzaitut, eta ni, noski. Eta hor bezarka eman genuen, eta denok negarrez bapatean, eta bere alaba eskuan zuela, eta izan zen como, wow. Eta izan zen momentu superpolita. Zeuna. Neri bestaz pasatu azait. Logorroñon joan aginen lagun bat bertan ikasten zegolako, eta gauin bestaz ateri, eta nabaitzen un norbait zegoela neri denbora guztin begira, mutiko bat. Eta
begitzen nion, nietzen hurbiltzen, eta ni, bueno, pues zenaiko du, eta hurbiltzen, eta ez dakitze, sensazio hona ikustia persona bat gaizki dagona disfrutatzen ez, eta pues animo, eta horako goza. Bai, bueno, nik hori unibertsitateko lagunen partez, osea, apoio ikaragarria izen die, eta gogoratzen dut behin azterketa bat genoko gula, eta ni momentu horretan ez nintzen kapaz, ez nintzen gai, mailan jartzeko da ikasteko, ez? Orduan, euren artien antolatu ziren, eta bakoitzak gai bat aukeratu zaban, da audioak grabatzen, ez? Behintzat nik entzuten joateko, ez? Eta oso polita izan zen. Nik adibidez, sorpresa bat eukin nunez, diagnostikoa jaso nunean eta handik, bezagit, 2 hilabetera edo, gehatu ginen lagun batzuk eta familiko kide batzuk, eta mahai gainean jarri ziaten opari bat, ez? Eta opari hori izan argazki album bat, nire familia osoa txikitatikan pues orain arteni, gero laguna, kuadrilla, unibertsitatea, osa dena nire bizitza ez, album hortan, eta gero bakoitzak dedikatoria batekin edo idatzi batekin ez, prozesu honen inguruan, animoak ematen, eta bueno. Orduan, pues, bajoia sartzen zaiten nian, pues... Albuna behidatzen zu. Jo, ze gauza polita kontatu dituzuten. Eta eskerrik asko mendik denei. Baita, gero baina, batzutan ez da albuna kriston kurrada da, eta kriston detailazoa da, baina igual kroketa batzuk, edo SMS bat, ikonito xalau batzukin, edo... Edo salda bat. Salda bat, hori dena... Bai, denak eskertzeia. Hori da. Bai. Bueno, neskak, badakigu oaindala aste gutxi kulerotan jarri zatela, modelo lanak iten, hemen zodeten batzuk. Gure bai ongina. Gure ongina da, horregatik dakigu. Baina, han honetzian nahi, esplikatuko jezue ze izan zanua eta ze sortu zan han? Ikeragarria. Osa, ni adibidez junitzan nesatean bezala de nobata. Eta, bueno, leheno esan deten bezala ez, beldur horrek, bueno, beldurra ez, baina jarriko naiz sujetadorea ez, bai, horrekin ez burun da, baina berta iritsi eta izan zen. Ze, kristo, hemen familia bezala nabaitzen naiz, eta denak hasi ginen hola gurian, hemen etxian bezala, eta gure artean kriston giroa. Oso ondo. Ez que nire ustez oso sentimendu berezi bat da. Ezagutzen ez duzun pertsonekin egon, eta betianik ezagutzen duzula, sinesten duzu benetan. Hori da. Bai, gainera nire lehen bizko aldia zen inurrikin elkartzen nintzela, eta egia ez nekila ze espetu ez, ze aietu eta berzarrautu behar nun. Egia da hori da gure hartin sortzen den lotura bat deus errangabe ja hor dagoela, eta hori sentitzen zara itxin bezala. Bai, da zerbait bereixia. Eta, bueno, bragata sujetadoren edo zeinen antzinen jartzen. Baina esketzinean, etzen un sensazioi begiratua izango zinanik edo, bezakit beste bat zinala eta ondo pasatzen egin nola. Eta donin aldetik ere berdina, ze goxotasuna nola tratatu ziguten dena. Izan zen egun bat aitzpolita. Bai. Eske ja inurritxoak, ja inurritegira gerturatzen dianean, eske ja parte dira. Bai. Ez? Gure nola hasi ginen bide hontan. Ez ginen ezagutzen, eta holatzetorriz zaiten, Instagramen jarraitzen zaitut. Eta iratxe txandia gure argazkilari maitiak bildu gintun uliako lore baratzan han 2008 Kristonotza itezula. Kristonotza azaruan, baina kristona. Bai. Eta ze esan zigun? Bueno, kulerotan jarriko zeate? Osea, hoi da bere lehenengo hitza, eta gu, bale. Eta, bueno, hortik ikusten dian, bai, hementxe, baita, hor argazki. Bai. Orduan, tribu horren beharra sentitu dezute zuen bidean? Bai. Eta eskerrak badago, osea, izan inurri dagola. Adibidez. Ni lehenengo kontaktua zurekin egin nun, ere etxea etorri zinen, garai hartan ezin nulako asko ikatea, Julen ere etorri zen, eta eskertze pila bat zure testigantza... Bai, ze gainean biluztu itegea, Osea, ikusi nahezu, Googleen, YouTubeen, operazioan bideoa ikusi beharrean, zuzenean ikusi. Hori da, hobeto zuzenean, hemen gaudeta gure orbanak erakusteko prest. Honekin ere bizi gaudelako eta bizi daitekelako baita. Bai, urbildu eta probatu arte ez dakizu bihar hori duzula. Bai, da zerbait bereixia.
Bai, gaina oso sendagarria da azkenean bakarrik ez zaudela ikustea. Ez da, bai. zelen idoia komentatu duen bezala, ba, igual zure ingurukoak lagundu nahi zaitue, bihotzez, Baina askotan ez dakite zelan, eta Edo nola gerturatu, ez? Bai, batzuk ere esate izute igual. Eske idatziko nizu, baino ez dakit, eta marki denboa, aber nola zauden, ez dut plasta izan nahi, eta orduan... beitu. Hori, horren inguruan eskatu gabeko aholku bat eman genezake? O Bai. ze, bota. Bueno, nik emango du, bestela. Bai. A ber, bihotzetik datorrena, Bota. ba, ondo Bai, etortzea, bai. bota, etzazu gorde, ze igual bilarri lingo gea, eta geatuko zea pena horrekin, esan nahi hori, eta ez dezu esan. Ordun, ba, askotan ez da asko ber, mezutxo bat, SMS bat, norbaitei gorantziak eman, bialdu iguzu zapi bat, kamiseta bat, kroketa batzuk, kroketak beti dana asko hobeto dalako Edo kroketakin. Australiatik argazki bat. Ordun, zuetzeai plasta ezin dezu, onartu ezagun hori, bola ite zaizu horrekin. Ba esan, bola ite zait, baina mezutxo hona izut bialdu, punto. Eta ez da zer pasatzen, vale? Bai. Venga, animo peña, denon arten lortuko deuta. Ez Bai, bai. drama gehiago. Venga. Hori da, no drama, Claro. Hori da. Naturaltasunez. Bueno, eta bukatzen juteko, hola, sarkomak eta ohikoak aiztian minbiziak dituzuenok, hola ikuste zutenean dana urria arroxa, eta dana arroxa, eta eskaparate danak lasos beteta, eta konpresa marka ezagunak kriston kanpainak iten, eta influenzerra nola zan, zei esatezun influenzerarek filtroan inguruan? Ze pozik gauden minbizia daukagunok zartzen geanen, eta simurrak ikusten gehala, bestek ez dutela gu bezala bizitzen. Orduan, ze sentitzen zue olako maxi kanpainak eta hilabete arroxa, eta dena arroxa, eta dena... Ez ze hori identifikatua da, ez gara sentitzen. identifikatzen. Bat ere. Ez. Bat ere. Zero patatero. Azkenean ere iragarkioitan azaltzen dian emakumeak normalean ez dute inolako minbizirik pasa. Eta orduan esatet, ba ez dakit, ez zerbait hor ez dauka logikaik, ez? Bertan egon barko lukete egotekotan, ba bizi dutenak lehen pertsonan, egoera hori. Baina, imaginatzen zute, kanpaina hori ideatu zuten marketing arduradunak esan ez sujetamelku bata kriston idea ona iruditzen zait, simurra jartzizkizun filtro bat sortzea? Ja. Hori, Bueno, baten bate irutuko zaion ideia ona dala, orduan. Nik uste egon behar deula, benetan minbizia pasa deunok esateko, igual ez da ideia ona. Hori da. Ordun, marka guztiai mezu bat hemendikan kanpainakin nahi baituzue fundamentoz. Eta batez ere, bituze paradoja dan, kanpaina hortan lagundu nahizun jendia kabreatu iteala. Bituze ze gaixia. Bai, Ordun, ez daude oso ondo. fundamentoz gauzakiteko, ba, galdetu guri, inurriri, eta esango izuegu, Pixka pakigu. bai, nuna izaten hankasartzen. Era. Bueno, nik ustet 15 orduengo ginakela hemen, izketan, Bai. ez dakitola zeo ze tinteroan gehiatu zaizuen esateko, o zerbait gehiago esan nahiko zenuketen, edo... Ez zaitu okurritzen nahi bintzatu da bote pronton. Itzeiten jartze eta gaiak atera Hori da. itezkigu, eta... Eta hona eseri aurretik 3 orduen geizketan, 10 podcastatea zaizkigu baita. Bai. Baina, bueno, honekin agurtzen jun beharko geha olatz. Venga, ba. Bueno, ba, honekin agurtzen deu Min Bizi podcastan kapitulo hau. Gazte, arraro, errebelde. Eskerrak emango dizkiogu Gipuzkoako Foru Aldundiai, saio hau egiteko xoxak eman dizkigulako, gurekin izan ditugun Eli, Leire, Idoia eta Iarari, gure inurrikide Miren, Julene, Xurdina, Lasarteko Pool Estodiari, Aupa Karmele, eta inurritegi guztiari. Jaten ematen digun Tolosa jatetxeari baita. Eta zuekin, ba, Aintzane Artola, Olatz Merkader inurriak, danok hilko gea eta zeingo deu? Ilartez bizi! Izan inurri!